Bat, bi eta hiru. Kaixo eguerdion 2023-2024 sasoiko Espainiako Ohorezko B mailako lehen faseari ekingo dio gaur Hernanik, hain zuzen ere taldeko kontrariorik sendoetakoaren kontrakoa. Eta lehenik entzungo dugu Hernaniren adierazpenak, partida hasia itzin, 5 minuto falta dira. Retornoa kendu. Dauka retornoa. Largo porque al final pues hemos cambiado bastantes cosas, entonces a ver cómo salen hoy. ¿Qué cambia? Forma de jugar, de qué forma vamos a atacar los equipos y todo eso. Perspectivas, la Liga del 9, sí o sí. Y en particular empezando por hoy. De hecho, equipo complicado. El año pasado, como me has dicho, nos han ganado aquí. Y yo creo que tenemos que volver a sentarnos en nuestra casa y que nadie viene a pisar este campo sin tener dudas. ¿Un poco de ilusión o...? Mucha porque ha venido la juventud y ha dado un espíritu de competitividad mayor. Y yo creo que ellos quieren y han dado un poco de sangre nueva a los veteranos para que se hinchan de ilusión. ¿Qué pasó? Lo pasado, pues eso, pues... Pronto no te clasificas y después ya es complicado de mantener la concentración, las ganas y todo. Tira ba, entzun duzue Hernaniko gizonezkoen talde nagusiaren solasalditxoa, entzun duzuen bezala, ilusioz ekin nahi diola Hernanik aurtengo denboraldiari. Gazte batzuk sartu dira taldean, eta beraz freskotasuna alde horretatik berak aipatu duen bezala. Joan den urtean, lehen fasean, hain justu, orain hasiko duten fasea, sailkapen fasearako, ez ziren sailkatu, eta horrek gero, luzatu egin zuen, bigarren fasean ez zuen gauza ondiri jokoan, maila eusteko arazorik ez zeukan ja, eta beraz, aurre denboraldiari luze xamarra egin zaiola, aurre denboraldia entzun duzuen bezala. Pare bat hiru partia jokatu dituzte, berak aipatu du nagusiki Bardotze, Ipar Euskal Herriko taldea, Lapordiko taldea, eta ez zeharo sistema desberdina, erritmo desberdina, darabilte jakina Ipar Euskal Herrikoek, eta hori pixka bat nabaritu zutela. Eta gero hemen, aurre denboraldian egindako partidetatik, berak nabarmendu du, Espainiako Ohorezko mailan diharduen Sanboianaren kontra, partida gogorra zela. Eta aurtengo aurreikuspena perspektibak, esperantza baduela.
Entzun duzu beraz Hernaniren eserkia, bi taldeak zelaian dira, eta orantxe eman zaion Orgeiaok hasiera, Beñatek egin du erdiko sakea, Hernaniren aldetik, hala suertatu baita zozketan, eta Beñatek ostikada jo ondoren, elkarren arteko tupust egin, eta epaileak zigor kolpearen adierazpena egin du hain zuzen ere Getxoren aldekoa. Eta zelai erdian hor nunbait egingo dute eskasaren sakea Getxokoek. Ikusten duzuen bezala irudietan, Getxo goiko elastiko kamiseta horia eta galtza beltzak, eta Hernanik txuri gorri berdea eta galtza gorriak. Eta partidoa hasi dela, 56 segundu, eta momentuz, zelai erdian, bai Hernaniren sakea partida abian jartzeko, eta bai orain eskasa ere hilaratzean, talde bakoitzak launa jokalari, hori Getxok agintzen du, zema jokalari jarri, eta errespetatu egin behar du kontrarioak, bestela, zigor kolpea izan daiteke. Beraz, alboko sakea, horpokatzailea Getxoztarrak, eta landutako jokaldian gibeleratzea, baloia ezkerrera aldea zabaldu, oso ongi eskura jokatuz, Urumea erreka aldera, markagailuaren parea, baina zelai erdian, Hernanik defensa tinkoa momentuz, baina erasoan Getxo, eta zelai erdiko jokaldian, aurrelarien jarduna, ikusten duzuen bezala, eta baita eskura jokatu ere, Armaila aldera, baina Hernani momentuz ongi ari da defensan. Badakizue, Hernani eta Getxo ja aspaldiko ohiko elkarre kontrakoa dutela, garai batean pixka bat historia eginez, Hernanik hartu zuen Atletico San Sebastiaren ondorengo gorakada, gero Getxo izan zen nabarmendu zena, Euskal Taldeen artean beti ere hegoaldeko eta Espainiako mailari dagokionez, eta orain maila nagusian, Espainiako ohorezko mailan, hanpo ordizia dugu gainera baliatuz, gaur ekingo diote ohorezko maila nagusiko gizonezkoek sasoiari. Hanpo ordiziak etxean Beleno zein kontra, baina orain ikus dezagun, hemen Hernani da Getxoren ensegol errutik 10 metrora, nagusitu nahi bai, baina baloia kontroli gabe lurrean, eta alboratela da baloia. Baina kasu honetan Getxoren alde izango da. Esan dugu gaurko hau bigarren jardunaldia dela. Gero azalduko dizugu pikin bat zergatik. Ea zein nagusitzen den, lerrokatzean boseo hilaratzean bosna jokalari, eta orain Hernani nagusitu da. Baloi oso ona harrapatu dute Hernaniarrek, Anartzelosegik eskuin aldera, eta aurrelarien arteko pixka bat Orgeiagoka, eskuinera zabaldu, baina baloia kontrolatu gabe. Hemen entzungo duzue Armailean aditu asko daukagu, eta agian guk ikusten ez duguna ikusiko dute. Baina momentuz, han Hernanik babeslea ditu, eta publizitatearen azpian izango dute alboko sakea, sare, ate eta itxiturak, Kronika Hernaniko eguneko egunkaritxoa, eta hurbil saltokia. Orain bikain jaso da ikusi duzuen bezala, bi eskutera
eskasaren alboko sakaren atzealdean, gibelean, Uztartze lasoa osatu, eta metro batzuk aurrelariek eginez, baloia azkenean bai, lortu dut Hernaniarrek baloiari eustea, eta orain antolamendua. Hila ordenteko, Anartzelosegi kostikadatxoa, arriskutsua izan daiteke, ensego lerruan, Getxoren ensego lerruan, jaia, baina ez dira llegatu. Ea orain bai hil ordenteko jokalariek eta bai aurrelariek saiakera egin nahi dute ensegua egiteko. Partidako lehen ensegua ez da oso urrun Hernanirentzat. Ensego lerrotik oso hurbil, 3 metrotara. Eta orain Uztartze irekia ongi dakusa zuen bezala irudietan. Hurbil Hernanik lehen ensegua egiteko aukera. Partiduko 7. minutuan. Berotasuna aurrelarien topaketa horretan. Anartzelosegi saiatu nahi du bera bakarrik, Hagen azpialdean iaia, baina ez, Getxok ere defensa hona du, momentuz partidaren hasiera honetan. Eta erritmoni jarraituzkero, Euskal Honola llegatuko diren partidun bukaera, ze 28 gradu, 30, hemen landare toki rugby zelaian. Orain Anartzelosegi jaso du berriz baloia, joko zabaltzailea, baina erori egin zaie Hernaniarrei eta ondorioz aurrera pasea, baina abantaila du Getxok, ea abantaila hori ongi aplikatzen duen epaileak. Baina arriskuan dira, bai Getxotarrak ez jasotzeko partidako lehen ensegua, eta bai Hernanik lehen ensegua egiteko. Momentuz Uztartze irekia, eta ez dakigu, badirudi epailea abantaila ematen ari dela. Azkenean, defentsa nagusitu da, eta defentsa kostikada luzea, Getxostarrek, Anartzelosegi kostikada, eraso kostikada, eta ensego esparroan, iaia, ia esan dugu, ensegua bai, Hernanirena, Anartzelosegiren ostikadatxoan, Anartzelosegi kapitainak, biztan da, baduela Anartzek, eskarmentua, bai defensako jokoan, bai erasokoan, eta hori baliatu nahi zuen. Orain, berriro, erason Hernani eskura jokatuz, aurrelariekin zulotxo batzuk eginez, eta metro batzuk ikusi duzuen bezala, baina zigor kolpea Hernaniren kontra pensatzen dugu ez askatzeagatik, Einar Arratibelek ez askatzeagatik baloia behar den denboran. Ondorioz, Getxostarrek dute aukera, baloia defentsatik urrundu, albora boteaz, segurazki, eta hoxe, han Hernani dituen laguntzaileak orona igogailuak eta gainerako kontuekin, garbi papergintzan, uria neumatikoak, uria gurpilak, hementxe gertu dagoen lantegia, eta kotxe egintzan diarduen alon. Hoi dira, orain alboko sakea eskasa aterako den, atzealdean dauden laguntzaileak Hernani dituenak, eta ederki jaso du Zapienek, baina nahi gabe aitzinera aurrera erori zaio baloia, eta lehen Uztartze bildua adierazi du epaileak. Lehen lerroan, bazen bakerikin Einar Arratibel, 2 Zapiain eta 3 Beñat Iradi. Gerosiago sartuko gara pixka bat jokalariekin, eta denbora daukagu, gize partidak 80 minutu irauten duela. Eta nahiko lan izango dute freskotasunez ailegatzeko, aipatu dugun bezala sekulako bero egiten duelako kirola egiteko. Baina, tira, Hernaniko zelaiaren
zaintzaileek lan eskerga egin dute, uda osoan zehar, eta lakusa zuen bezala, zelaia bikain dago, kirola egiteko. Eguzkia bete-betean, guk zorionez hemen Armailan itzaltxo txiki badaukagu, eta lanean diharduten teknikariek, Joanan Iraulak eta Nekanek ez dute eguzkiaren momentuz behintzat. Berotasunik, goitikako baloia jaso dute Getxoztarrek defentsan, 20 metroko lerroaren parean, eta baloia gutxi gezki kontrolatuta Getxoztarrek, Uztartze irekia, oso aukera aparta da enseio egiteko, erranik momentuz aurrelarien bitartez, baina berriro aurrera pasea, baina defensa ona izan delako. Getxo defensa ona egin du, eta horrek eragin du baloia aurrera erortzea. 12 minutu lehen zati hasi zenetik, esan dizuegu, Espainiako ohorezko B mailako ligaren bigarren jardunaldia. Zergatik bigarren jardunaldia? Ba, besteak beste, lehenengo jardunaldian atsedena zeukalako Hernanik, hala dagokio, 11 direlako, amultzo honetan, eta gainera, gaurko Hernanin kontrako kontrarioak Getxok ere, ez zuen jokatu Euskaldunen arteko derbia, alegia Getxo eta Gaztediren artekoa, lizentziak fitxa kontua berandu xamar, eta orduan atzeratu egin zuten norgehiagoka hori. Eta hauek izan ziren jardunaldiko, eta horrekin ikusiko duzu zein taldeari diren amultzo honetan. AVK bera-berak Gernika Rubi taldeak, 13 eta 18 iraizten Bizkaitarrek anoetan. La Unika edo Unika taldeak eta Gezalaga okelan Zarautzek, Euskal Herria jokatu zuten, eta Zarautz gailendu zen, 5 eta 36 irabazita Unikari Iruñan. Ondoren, beste partida bat, Uribe aldea Bizkaiko taldeak, Bilbo Rugby taldearen kontra, Bizkaitaren arteko derbian, bederatzi eta 51 irabazizion Universitaria Bilbao Rugby taldeak. Eta gero, Oviedok eta Gijón Rugby Klubek partia jokatu zuten, eta Oviedok 79 eta huts irabazizion ezagun Xixon, Gijón dela maila honetan berrikuntza. Jardunaldiko norgehiagoka. Baina, bigarren jardunaldiko norgehiagok ere badauzkagu, emaitzak, baina ikus dezagun, jokaldi arriskutsu izan daitekelako Getxoztarrentzan, naiz eta Uztartze irekien baloia nagusitu, Hernani defentsa lanean, eta azkenean, defentsako jardun horretan, Getxoztarrek baloia albora bidali dute zangoz, eta ondorioz, alboko sake eskasa, Getxoren zelaiaren 10 metroko lerroan. Ea zenbat jokalari hilaratzen dituen Getxok, uste dute irudiaren arabera, 5. 4 barkatu, beraz, 4 jokalari talde bakoitzak. Zapiain jarriko du jokoan, eskasa alboko sakea. Jokaldi landua, keinua eginez, eta bikain Kepa Mijangoz, Anartzelosegik eskura zabaldu, plakaje gogorra, Getxoztarrek 10 metroko lerroan jarraitzen dute, eta orain zigor kolpea Hernaniren alde, eta Gaiazka jarri du jokoan, Anartzelosegi jaso du baloi hori, eta orain aurrelarien arteko, eta baita zuloa egin ere metro batzuk Hernanik, segulerrutik 8-10 metrora, eta orain aurrarikin, baina ezin bai utzi behar bezala baloiari, eta aitzin pasea, aurrera pasea, beraz, Uztartze bildua adierazi du epaileak aurrera erori zaielako Hernaniarrei baloia.
esan dizuegu, jardunaldi hontan, bigarren jardunaldian, jadanik partida guzti jokatu dira, orain Hernani eta Getxoren artekoa, izan ezik, hala, Gezalago kelan zarautzek 45 eta 12 irabazizion Gipuzkoaren arteko derbian AUBK bera-berari. Hori, esan bezala, atzo jokatu ziren partidu guztiak, hastin jokatu zen Norgehiagoka, bestetik Universitatea Bilbao Rugby, la única rugby taldeak, hemen ere, Universitatea Bilbao Rugby, 75 eta 6 irabazizion unika Nafarrari. Bestetik, Xixonek, maila honetan edo multzo honetan berria denak, 14 eta 38 galdu zuen Bizkaiko Uribe aldea taldearen kontra. Mungia eta inguru horretako taldea da Uribe aldea. Eta bestetik, azken Norgehiagoka. Gaztedik 32 eta 24 irabazizion Oviedo Rugby taldeari. Eta gaur, 5. Norgehiagoka, hemen Landaretoki zelaian dakusa zuena. Ondorioz, esan dugun bezala, beti talde bat geratzen da jokatu gabe, lehen faseko jardunaldi bakoitzean, eta oraingo honetan, oker ez banago, Gernika geratu da, jokatu gabe, geratuko da. Gogoratu, Gernikak lehen jardunaldian Donostiako bera-berari irabazi egin ziola, 13-18. Eta horiek izan dira pixka bat, momentuz, bigarren jardunaldiko Norgehiagoka. Ikusten zuen bezala geldirik daukagu jokoa, minartuta geratu delako Getxoko bigarren lerroko jokalari galanta, eta ondorioz hori dela eta aldaketa egin dute Getxostarrek momentuz. Eta hagen aurrez aurre izango denez uztartze irekia, bitartean denbora geratu egin da, biztan da. Eta naiz eta kronometroak 18 minutu markatuz zelaian, izango da, minutu pare bateko luzapena, zati honetan, baina badirudi jokoan jartzeko lehen Getxostarrek lehen lerroa osatu dute eta uztartze bildua Hernaniren alde. Ensegu lerrutik, Getxostarren ensegu lerrutik, dozena bat metrora, baina beti ere hagen pare-parean. Ikus dezagun, nagusitasun olartu ezke Hernaniarrek, aukera daukate, jokaldi dotore egiteko eta saiatzeko. Getxostarren defentsa hausteko. Momentuz, Hernanirentzat baloia, baina nahiko lan dute, baloia ez delako oso garbi irten, baina hala ere nagusi eta Narzelosegik aurrelarien laguntza izan du, hagen pare-parean, berriro Narzelosegik jaso du baloia eta berriro aurrelaria bilatu ditu, aurrelarien laguntza, eta orain bai, orain eskura jokatuz, berak Narzelosegi bera jaso du, egalera eta han izan daiteke lehen sagua. Hernaniren lehen entsegua. 5 eta 16 minutuan. 5 eta 16 minutuan. Eskuin egaletik. Jokaldia eskura egin ondoren, Narzelosegik lortu du eskuinaldea pase egitea, eta ondorioz,
eskuin hegalean, 5 eta huts. Hori 17. minutuan gertatu da. Ea orain ensegoren ondoko agetaratze transformazioa egiteko aukera duenez, Ernanigea lortzen da. Baita lortu ere. Lehen zatiko 17. minutuan Ernanik 7 transformazioa lortu dutelako Getxok huts momentuz. Aprobetxatuz edo baliatuz etenalditxoa, esan dezagun Universitario Bilbao Rugby taldea dela lehen postuan 2 partida jokatuta 10 punturekin. Gauza bera, Zarauzko Gesalago kelan Zarautz, 10 punturekin 2 partida jokatuta. 5 punturekin, 3. postuan Uribe aldea, 2 partida jokatu, bat irabazi eta bat galduta. 4. postuan Gasteizko taldea, 4 punturekin, partida jokatuta. Hori genuen gaurko norgeoka kontuan hartu gabe. Gero, zehatuko gea gaurko pardonaldi guztiek kontuan hartutan zer gertatu zen. 6. postuan Donostiako bera, puntu batekin, Oviedo, Xixon, Unika, Getxo eta Hernani. Baina esan bezala, egokituko ditugu pixka bat kontuak. Jakiteko momentu hontan nola dagoen sailkapena. Baina, momentuz behintzat, Euskaldunen arteko derbian, Hernani aurretik 7 eta huts. Ura ba, badugu. Iretzat? Guretzat. Gero hartxo bat emango dizuegu, baliatuz hemen inguruan ditugula zuzendaritza batzordeko kideak, gaur egun berezi xamara delako, baina bueno, orain zelaien erdian denez jokoa, Getxo eta Hernaniko aurrelarien arteko, zigor kolpe Hernanien arte, legez kanpoko talka egiteagatik uztartze irekia horretan. Eta ondorioz, Hernanik erason aritzeko aukera izango du. Eta injustu ere markagailuaren paretik Hernaniko hegalak urrunarazi du baloia eta gaina luze. Izan ere, Getxostarren 22 metroko lerroaren parean izango da. Alboko sakea eskasa irekitzeko, ateratzeko aukera izango du Hernani, zigor kolpia alde izan duelako. Eta orain ikusiko dugu, zenbat jokalari jartzen duen Hernanik. Okerez gaude 5, 6, dena jokalari guztiak, beraz Getxok ere bai. 7 jokalari aurrelariko bakoitzak. Luze eta behinat iradik jaia jaso, baina baloia kontrolatu gabe. Eta orain bai, 3 laurdenetako lerroko bigarren erdiak, Hernaniko bigarren erdiak, baloia jaso, uztartze irekia, baina baloia Getxozarrentzat. Baloia Getxozarrentzat. Lehen aipatu dugun bezala, Patri Polidorien entrenatzaileak, Hernaniko entrenatzaile nagusiak, aipatu du ilusioz ekingo diotela aurtengo denboraldiari, gazte batzuk sartu dira, freskotasuna, baina aurrean bintzat bada jokalaririk, eskarmentua duenak, Einar Arratibel, Beñat Iradi, Kepa Mijangoz, besteak beste. Ea Getxoztarren aukera, baloiaz jabetu eta defentsatik urruntzeko baloia.
hori da, zangoz orain, eta alboko sakera, baina nahiko motz. Nahiko motz. Eta baina Ernanik aterako du, eskasa edo alboko sakea. Lehen zatia hasi zela 22 minutu beteko dira. Eta momentuz, Ernanik 7, Getxo Rubi taldeak huts pentsatuko dugu. Bi talde hauek izango direla lehen fase honetan, pixka bate behar bada, momentuz Universidad Bilboko eta Okelan, Gezalaga, Okelan, Zarautz izango dira pixka bat indartsuenak, ikusitakoak ikusita, emaitzez ari gara jakina. Ernanik atera du eta baita ere bikain jaso motzean, eta orain Uztatze Laxoa osatuta, metro batzuk aurrera egiteko aukera, Uztatze Laxo bultzatzaile horrekin, izango dugu. Eta aurrelarien jabetzak eman dio aukera Errani erasora eskura jokatzeko Anartze Elosegik egaleko jokalariarentzat, eta berriro ere Uztartze irekia aurrelariekin hausteko, baina hortako defensa ere gainditu egin behar da, eta Getxoztarrek momentuz defensa onari dira egiten. Hirugarren jokaldian baloriari eustea lortu dute azkenean Erraniarrek, eta haserrealdiak haserre jokaldiak jarraitzen du, Ernanik eusten dio baloiari, eta ezkerraldera, baina ea laguntzari jasotzen duten aurrelariek, bai, Einar Arratibel ere jokalarien bardula eta horrek lagundu dio, baloia eta ezan Zelosegi, ostikadatxoa berriro, erasoan, eta baita lorture, bigarren segua Ernanik, oraingoan ere, Anartze Elosegik erasoko ostikadatxoa eman edo jo, eta aukera baliatu du Beñat Arizetak. Ondorioz, transformaketa lortzeko aukera, 12 eta huts, erresa dauka, oraingoan ere eskuin egalak, transformazioa agetatzeko, agen artean sartzeko, baina ez du, ez du aukerarik erresena baliatu eta bera ere bere buruarekin haserre. Baina holako dira gauzak. Beraz, partidaren lehen zatiko 25. minutuan, Ernanik 12, Getxok huts. Getxoztarrek jarri dute erdiko marratik baloia jokoan, eta luze gainera. Urume errekaldetik, Hernaniren segulerrutik 18 bat metrotara. Han ari da gertatzen aurraren arteko norgeagoka, zuzena. Eguzkia present, bete-betean Landaretoki errugbi zelaian, lehen aipatu dizuegu. 28 gradu inguruan, eta hori beroa da, kontaktuko kirolan aritzeko eta kirol guztietan aritzeko ere. Getxo orain erasoan ostikadatxoa eta alboko sakera. Albora, esan nahi dugu. Eta aukera izango du Getxok lehen ensego egiteko. Ez baita aukera txarra, ensego lerrotik, 12 metrotara jartziko du jokoan Getxok. Erasoan. 12 eta huts momentuz. Hernani aurretik Bizkaitar eta Gipuzkoaren arteko derbian
iaz getxo nagusitu zen, hemen badakizue, ohorezko B maila honetan lehen fasean, soilik partidu bat jokatuko dutela taldeek elkarren kontra, eta hortik aterako da bigarren faserako sailkapena. Motzean erranik alboko sakea, eta ohikoa denez, orain urruntzen saiatuko dira zangoz edo aurrelariekin zuluak eginez. Baloia berdegunetik jaso, uztartzerdi erraniarrak, eta orain bai, Anartzelosek gorantz baloia, erasoari ekiteko, baina, bueno, getxok ere defentsa on erakutsi du orain arte, naiz eta bi ensegu jaso, eta goitikako baloi hori bikain hartu dute. Ea ba, aurrelarien arteko norgehiagoka, baina orain eskuinera zabaldu getxoztarrek, baina jarrituko dute aurrelariekin zulotxo batzuk, tarte batzuk egiteko, baina orain ja eskura jokatzea da legea. Eta hor, hiru laurdenetako jokalariek erakutsi behar dute trebezia, abilezia, baloia erabiltzeko. Hernaniren zelaiko 10 metroko lerroan, aurrelarien arteko norgehiagoka, Hernani nagusituko da, baloia lapurtu diote getxoztarrei, eta orain Kepa Mijangosek talka egin ondoren, baloia Hernanitarrentzat, baina jakina, defensarik ondoren antolatu egin behar da erasoa. Orain Anartzelosek hartu du uztartzerdiaren lekukoa, Einar Arratibel, berriro Anartzelosegi, eta orain luze, zangoz ostikadatxo Hernaniarrek, eta ezkenekien, zehazki, nola bukatuko zen jokaldia. Jokaldiek, ez dakit, zenbait kirol ikusi dugu, kirol profesionaletan behintzat, eguraldia oso beroa denean, eta komeni denean, ezpa ere, pixka bat etetea partida, eta han jokalariek gura edan, eta pikin bat atseden hartu, hori ikusia dugu, azken baloa honetan, gaur ere mereziko lukete jokalariek, pikin bat eten, baina hori lehen zatiaren erdian egin behar da. Eten urtragoska batzuk egin, eta atseden hartu, baina momentuz hori gertatuko da, jokalari bi, bat Hernaniko abintzat Einar Arratibel, min hartuta daudelako. Eta baliatuko du, pitxin bat baliatuko dugu, zuzendaritza batzordeko Andoni Lizagak kontatuko digu pixka bat gaur zergatik den pixka berezia, zeri egin diozuen omenaldia edo aipamena. Bai, kaso, Koldo, izan dugu partido zierretik ekitalditxo bat, historiaz Jose Miguel Galdoz, historiaz zela ezaguna deuna errubi munduan, ja federazioan 20 urte lan egin ostean, ja erretiro hartu du federaziotik, beste egitizun batzutan errubi munduan, baina federaziotik ja erretiro hartu du, eta klub bezala pentsatu genuen merezi zuela aintzatespen hori egitea, eta berarekin amaiketako bat egin dugu, beste batzuk ere izan dira, eta hori garri bat eman dugu, hitz batzuk izan dira, eta momentu politia bizi izan dugu, bere ez izena nondik zetorren ere azaldu digu, baina asko pentsatzen genuen historiaz asko kontatzen ditolako zela, eta hola aritu gara historia kontatzen, baina badirudi Atxonaren barkuak zeukala izen hori, eta hortik etorri zaiola familia osoari ez izena, eta tarte politia pasatu dugu partidu hasi aurretik, eta hoxe eskerrak eman dizkigu historia egindako lanagatik, eta ejonde jola. Ederki Andoni Lizaga, zuzendaritza batzardugamen hurbil geneukan, eta ondoan Jose Losegi, presidente edo lehendakari Arraniko lehendakari ere, eta baliatu dugu, izan ere, Donostiako Atletikon jokatu zen bere garaian, taldea indarzuen zegoenean, gero bestaldea joan behar izan zuen, bestaldean erraitu zeren, entrenatzaile lanetan, bestaldea esaten dugunean da Ipar Euskal Herrian, eta gero horria itzuli zen Donostiara,
eta Euskadiko federazioan aritu izan da lanean, eta ja erretiroa persona guztiei dagokien bezalaxe erretiro hartu, eta orain beste batzuek egin beharko dute bere lan hori. Hemen bitartean jarraitzen dugu, jokoan da jadanik berriro norgehiagoka, eta Hernani da erasoan, baina 20 metro erdiko marraren parean. Zigor kolpea Hernanien kontra, baloia ez askatzegatik behartzen garaian. Beraz, getxok ikusten dugunez, erraiz da antzematen, albora botako dutela baloi hori, eta handik abiarazi jokaldia eskasaren bitartez edo eskasa baliatuta. Alboko sakea, gutxi asko Hernaniko zelaiaren 10 metroko lerro horretan, eta jokalari guztiak hilaratzean. Zazpina jokalari talde bakoitzak, getxo sake egiteko asmotan, eta baita erdialdean ongi bi eskura nagusituta, eta horren Uztartze Laxoa bultzaka metro batzuk irabazi nahian, baita 5 pasei dozenardia metro irabazi ere, eta horpokatzailea atera baloiarekin, baina bera bakarrik. Pesatzen dugu ez diela taldekide adierazi, eta zigor kolpea Hernaniren kontra jokoz kanpoko adierazi dio Uztartze bilduari. Hernaniko Uztartze erdiari, balkatu. Uztartze bildua ez, Uztartze erdia. Eta orain, itxura guztien arabera, zangoz metro batzuk irabazi nahian, getxoztarrak hurbildu nahian, Hernaniren enseguru lerrora alik eta gehien. Eta, enseguru lerrotik 18 metrora hor nonbait, aterako dute jakina getxoztarrek alboko sakea eskasa. Ea erdialdera, bi eskura, bikain, getxo, Uztartze Laxoa, jokalari sendoak baditu getxok, lan hori egiteko, eta momentuz nagusitzen ari da bultzaka, baina ensegu lerrotik, dozenardi metrora oraindik, Hernani defentsa zorrotza egitea dagokio, eta Uztartze bildua Hernaniren alde. Nonbait ez du behar bezain azkar atera baloia Uztartze bildu horretatik, ireki horretatik, baina ez dakinik, seguru eta egia esan, bikain datorkio, getxori, epaileak geratu egin du norgeauka min hartuta, edo ez da txarra ere arnasa pixka bat hartzeko, gaur egiten duen bero honegatik. Beraz, Uztartze bildua, Hernaniren segulerrotik aski hurbil, eta bide batez esango dizugu, lehen esan dizugun bezala, Espainiako Ohorezko mailako txapelketa ere gaur, atzo eta gaur, hasi zela, hasi dela, eta Euskal talde bakarra hanpo ordizia dugu, eta gaur Belenosen kontra etxean. Etenaldia baliatuko dugu esateko jakina. Gehienok, errobizale gehienok badakizue, munduko kopa jokatzen ari dela Frantzian. Eta jokatutako lehen faseko partietatik, agian
Nahiz eta atzo bikain erraz nagusitu Eskozia, kanpoan gera daitekeela, bigarren fasetik kanpoan. Baina gainerako talde indartsuenek ongi daramate lehen faseko jarduna. Bigarren lehen zatiko 33. minutua bete da, beti ere pausatutako denbora kontuan hartuta, erlejua geratu egiten dela kolako kasuetan, eta orain Hernanik jarriko du Uzartze Bildu horretan baloia. Lehen lerrokoen tuneltxoan, pasabidean, baloia alde pikin batekin sartu, eta orain espero genuen zangoz ateratzea, baina ez ezpa ere, aseguratu egin izan dut Hernaniarre baloia, eta metro batzuk irabazi, garbi edukitzeko baloia eta ostikatzeko orain Einar Arratibel, Uztartze irekian antoluz. Ea ze erabakitzen duten, berriro tarteak egitea aurrelarien utsunetan, edo baloia gorantz defentsako jaurtiketa, eta ongi, Getxoko eskuineko hegalak, ongi jaso du norgei baloia barkatu, baina ezin pasea ongi egin eta Anartzelosegik baloia hartu, urrundu zelai erdiraino, eta han ikusi duzuen bezala Getxoko jokalariari aurrera hori zaio. Ondorioz, Uzartze Bildua lekuan bertan, markagailuaren parean, errekaldetik markagailuan ikusiko duzuen bezala, 12 eta huts, Hernani 2 ensego egin ditu, oro har gehiago izan da lehen zati honetan, bai kontrarioaren gunea espazioa okupatzean, eremua okupatzean, eta jokon ere pitin bat gehiago izan da Hernani, eta ondorioz 2 ensego ere egin dute Hernaniarrek. Orain markagoiaren parean, naiz eta 41 minutu markatu, egin diren etenaldietan, denbora geratu da, eta gure ustez orain 4 minutu geratuko dira, lehen zatia amaitzeko arauzko benetako denborari dagokionez. Hernani nagusi, Uzartze irekian, eskura jokatu ezkerraldera, armaila aldera, eta ongi, baloiari ongi eutsita, espalimada erortzen, Getxo lortu du baloiaz nagusitzea, lapurtzea alegia, baloia orain Anartzelosegi saiatuko duan baloi hori urrunera bidalitako baloi hori hartu, eta, entsegu galdua edo egiteko, eta berak atera du, zango txoz, laguntza behar du jakina, 200 metro irabazi ditu ostikadatxo horrekin, eta orain antolatzen, aurrelariekin, tarteak lortzeko, Hernaniko aurrelariak saiatzen ari dira hortan. Xistera pasea, ongi egina, ongi atera zaio, eta orain jokoan Zapiain baloiarekin erdiraino llegatu dira, zelai erdiraino, berriro xistera Zapiainek, Kepa Mijangoz, Uzartze irekia, baina aurrera erori zaie Hernaniarrei. Haserre Hernaniko zaleak. Alboko sakea. Ez, Uzartze Bildua. Getxoren alde, Getxostarren, Bizkaitarren, zelaiko 10 metroko lerroan, armailaren parean hor nonbait. Animoak, bultzada zaleak, Hernaniko zaleak jakina. Ea
baloia logika den bezala alde pixka batekin sartu du Getxoko uzartze erdiak, baita berriro jaso ere, eta orain eskura ari dira, arriskutsua, baina ongi ateratzen ari zaien momentuz, Getxoztarrei, eta erasoan, naiz eta erranik, eta baita zigor kolpea eragin ere, eta Getxoztarren aldeko zigor kolpea. Momentu gotxo batean, jokalariak erortzen diren bezalaxe, plakatzeagatik edo epaileare erori da, baina jarraitzen du minutu pare bat edo minutu eta erdi, lehen zatia amaitzeko, eta aukera dauka orain Getxo Robi taldeak, eskasa atera, urrun xamar gainera, han baditu erranik babeslea jakina, ez dela zaila da, bake kafeak, baskelan, Goroz, Arizeta eraikuntzako materialarekin, Kominter, Beiran, Biatek, eta bestelakoak pixkanak aipatuko ditugunak. Erasoan Getxo, oso ongi bilatu da tartea, eta ies egin du Getxoko 3. lerroko jokalariak. Prestatutako jokaldia Hernaniren defentsan tartea aurkitu dute, edo aurkitu du, eta agapetik barrura sartu da Getxoko 3. lerroko aurrelaria. Eta orain jakina, hagen parez pare, aurrez aurre, aukera Enseboaren transformaketa lortzeko. 3. lerroko ezkerraldeko jokalariak egin du Enseboa, beraz, 12 eta 5 lehen zatia den amaieran. Eta baita transformazio lortu eta amaitutzat eman du epaileak lehen zatia. 12 eta 7. Esan bezala, pixkanaka tira gora egin du Getxok, aukera batzuk izan ditu, Enseboa egiteko, eta azkenean jokaldi, ez dakigu jokaldi oso ona, aipagarria bai, edo defensa lanean utz txiki bat egin duen, baina tartea aurkitu eta 3. lerrokoa sartu da. Ondorioz, lehen zatian Hernani aurreratu da 17. minutuan 5 eta utz, eskuinaldetik, Anartzen Losegiren ostikadatxoa baliatuta, 25. minutuan berriro Anartzen Losegiren ostikadatxo bat eskuinaldea baliatuta, Enseboa ez gauzatua, ez transformatua, beraz 12 eta utz, eta azkenean, orain ikusi duzuen bezala, partidaren amaiera, lehen zatiaren amaieran, Getxok lehen Enseboa egin du, eta baita transformatu ere. 12 eta 7 beraz, aurretik Hernani.
Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineake jolas batzuekin beroketa bezala, eta gero bigarren parte bat egingo genuke, partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera, eta jokoen bitartez rugby mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela. Eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako eta lagun min asko egiten diralako gehien bat.
ederki lagunok ikusentzuleok gaurko norgehiagokau ikusteko eserita zaudeten hoi, esango dizuegu Landare Toki Errugbi zelaian Euskaldunen arteko derbia dugula jokoan, Hernani eta Getxo. Bigarren zatiari hasiera emango zaio, lehen zatian 12 eta 7 nagusi Hernani bienso egin da, Beñat Arizetak eta Getxoren partetik Pablo Gómez Romanek egindu ensegua. Eta eguzkia desagertu, eguzkia gogorra jotzen du, baina ointxe egingo du bigarren zatiko hasiera ostika da Getxok. Zelaian erdi-erdian, eta aldaketatxo batzuk ere izan dira, behintzat Hernaniri dagokionez, ointxe aipatuko ditugu, baina bigarren zatiaren hasierari ekingo zaionez, eutsi egingo diogu. Oraintxe bertan. Ea ba, Hernani ez du jaso zer izan eta gainera elkarren kontrako buru jotzea izan da. Kontrako talka buruarekin eta eten eginda jokaldia. Ez da aurkitzen. Bai, buruan kolpe hartu talde bakoitzeko jokalariek buruan eta, bueno, orain zainketari dagokio bitartean. Jokalariak elkarrekin bildu, behintzat Getxokoak eta pixka bat hitz egin eta ea bigarren zatiari ekiten dioten. Behar bezala, esan nahi dugu. Bitartean baliatuko dugu, pixka bat komentatzeko. Lehen aipatu dugu Espainiako orezko mailako txapelketen hasiera izan dela asteburu honetan, baina Ipar Euskal Herriko taldek ere ja jardunaldi batzuk jokatu dituzte eta gu dakigunez Baiona ari da maila nagusian, Frantziako maila nagusian 4 partida jokatu ditu eta 2 irabazi eta galdu. Kolpe desenteko hartu dute aurrelariek, bueno, aurrelari bakoitzak. Ea ba, ez den okerrerago gertatzen eta egiten digun norgehiagokari berriro. Jakina egiten duen beroarekin, ba pausaldiak tartekako pausaldiak ongi hartzen dira jakina. Baina etenaldia luzitxo gertatzen ari da, batez ere buruan izan delako eta odol jarioa ere bai eta biek pixka bat txukun zaindu behar dira.
Ea ba, pixkanaka. Bai. Getxoko jokalaria dekustazuen bezala, nahiko hor ezin tente egon eta buruan minartu du. Eta Hernaniko jokalaria okerezkoa gaude la cadena da, baina atera inbertu dute lepoan lepoko jarrita eta Getxoko jokalaria ere, ez nahi bezain ongi. Hernaniko jokalariak utzi beharko du zelaia. Lepoko jarrita. Beraz aldaketak nahitea nahi ezkoak. Zinbestekoak talde bakoitzak. Ea ba, badirudi jokoan jartzeko moduan direla, justo hasieran izan da, bigarren zatiko hasieran, eta beraz, erlejua geratu eginda, jakina, eta orain beheratzeagatik zigor kolpea Getxoren alde. Hernaniko zelaiaren, 10 metroko lerroren parean. Venga, bai, boltza! Eta uzartze bildua aukeratu dute Getxoztarrek, aukera hori dagoelako, nahi izan ezkero. Gogoratu, bigarren zatiko lehen minutuan gaude, eta Hernani aurretik 12 eta 7. Zigor kolpea Hernaniko orpokatzailearen kontra. Ondorioz Hernaniren alde eta eskura jokatzea erabaki dute. Zapiainek jaso du baloia. Ea ba, uzartze ireki horretatik anartzelosin ganaino hildu da baloia eta ondorioz ezkerreko hegaleko jokaldia, errekaren inguruko jokaldia. Aurrera pasea, baloia aurrera joan zaio Hernaniarrari eta ondorioz uzartze bildua Getxoren alde. Marragailuaren parean eta zelaiaren erdialdean, baina betire Urumea errekaren aldean, markagailuaren aldean hain zuzen ere Getxo nagusitu da, uzartze irekia bilduan eta baita jokaldia ere tartea bikain aurkitu dute ezkerre galetik ensegua Getxok. Ezkerre galetik
ensegua, Getxo. Ezker hegaletik, ensegua, Getxo partiduko, haiek ere, bigarren ensegua. 12 eta 12. Ezker hegalean, bigarren zatiko, 3. minutuan, eta markagailuan hurbilketa. Hemen. Amabi, bigarren zatian hasieran, eta honek adierazten digu, ez da oso azkarra izan behar, edozein jokaldi landua ongi eraman ezkero, alde eman dizaikola talde bati edo besteari. Eta orain, ongi sartu da, 12 eta 14 Getxo aurretik, aitzinetik. Lehen aldiz jarri da Getxo aurretik markagailuan bigarren jardunaldiko norgehiagoka honetan. Gogoratu, ez Hernanik eta ez Getxok ez zutela lehen jardunaldiko partida jokatu, Hernanik atsedena izan zuelako eta Getxo eta Gazteiren arteko norgehiagokan fitxak zirela eta ez zela jokatu atzeratu egin zela. Ea Hernanik atera du erditik eta baita bereganatu ere Beñat iradik baloia eta orain aurrelarien bitartez jokoz kanpo eta epailea poltsikora eraman du eskua txartela ateratzeko segurezki. Bai. Txartela Getxoren jokalariaren zel, justo ensegu eginduenari erakutsi dio epaileak. Paulo Gómez Romani erakutsi dio. Beraz 10 minutuz, bat gehiago hariko da Hernani edo bat gutxiago Getxo. Eta albora, bidali dute, justuan Kurtsal Hernaniren babeslea, eraikuntzan diharduen enpresa, eta baita autosueziare, Volvo etxearen, lantegia, eta ondoan ikusiko duzuen bezala, Arriatzu barazkiak hemen Hernanin. Dena berrezkoa dira. Talde bati aupada emateko, babesa emateko eta Hernanik zuen baloia ustez irabazteko aukera, baina azkenean Getxorentzat eta ostikoz urrundu egingo dute presioa defentsan, baloia errekara. Espaldin badoan arbol eta sasi artean geratu. Gogorrazten dizuegu, bigarren zatiko 7. minutuan, Getxo jokalari bat gutxiagorekin hariko dela beste 8 minutuz gutxienez. Hernanirentzat aukera aparta, alboko sake hori irabazi ezkero, baloia bereganatu ezkero, Zapiain egingo du sakea. Eta ez da ensegulerrotik oso hurbil 5-6 metroran gutxi asko, Getxoren ensegulerrotik, alegia. Eta baita bikain irabazi ere bi eskura, eta orain Uzartzelaxoa. Bai, ezkerraldera bideratu da Uzartzelaxo hori,
Hiruzpalau metrora segurarrutik, bultzaka, gogoratu, aurrelari bat gutxiago dela Getxo, baina ez, defensa ona, Getxok. Jokalari bat gutxiago dena, eta baita baloia lapurtu ere, han errekaldeko, Urrume aldeko esparru hartan, alboko marratik hurbil, eta Bizkaitarrak gaien, jokaldi honetan, zigor kolpeara ginez gainera Hernaniren kontra. Segurazki, pentsatzen dugu eguzkiaren beroagatik, etenalditxo asko gertatuko dela bigarren zati honetan. 9. minuta bete da bigarren zatiko, baina luzexka egingo da. Ea, zigor kolpe Hernaniren kontra. Eta baloia luze, albora markagailoaren parera. Zein da? Ikusleak aupatzen, eskasetereko lekuan, eta Getxo gailendu da atzean gibelean. Eta orain aurrelarien lana, baloiaz jabetzeko Getxo nagusitu da, 10 metroko lerroraino ailegatuz gainera. Eta luze, ezkerre galera, armailaren aldeko marraren eta ostikadatxoa erasokoa 10 metroko lerroraino. Hernaniren 10 metroko lerroraino. Hogeita 2 metroko lerroan izango da alboko sakea. Eta ikusiko dugu zenbat jokalari jartzen dituen talde bakoitzak. Ea aldaketak badira. Esan dizuegu hau dela edo bestea dela, etenalditxo ugari izango da. Eta orain hilaratzean talde bakoitzak 3 jokalari jarri ditu. Ea etenalditxoa, epaileak eskasa Hernaniko orpokatzaileak jarriko du, baloia jokoan. Zapieinek eta bikain atzealdean, Kepa Mijangosek, eta baita jokatzen hasi ere, eskura behintzat. Baloia eskura jokatu, zilo ordenetako Hernanik, baloiaren jabe Hernani jarraitzen du. Hemen jendeak eskatzen du jokoz kanpoko ongi eutsi dio baloia. Naiz eta berderatu zena, Beñat Arizeta zegoen zai, baina azkenean aurrera pasea egin behar izan du, edo egin du Getxoko uzartza erdiak.
Beraz, Uztartze bildua Hernaniren alde. Uztartze bildua. Gogoratu. Bai, jakina, hemen esaten duten bezala denbora dagoela oraindik, bigarren zatiko 13. minutua bete da. 12 eta 14 Getxo Horrebi talde aurretik. Eta eskura jokatu nahian Hernaniko gibeleko jokalariak. Beñat Arizeta baloia jaso eta ikus dezagun zertan bukatzen den erasoko jokaldia. Anartz Elosegi agintuko du jokaldia eta Hernaniren kontra zigor kolpea. Hernaniren kontra zigor kolpea. Hort ari da talde bakoitza bigarren zati honetan nagusitu nahian, gogoratu. Getxo jokalari bat gutxia horrekin diarduela, Getxok 10 minuturako egotzi dutelako Pablo Gómez. Eta orain, albora, luze, eta ondorioz jarraituko du Getxok baloiaren jabe izaten eskasean. Lehen zatian pitin bat gehiago izan da Hernani, baina bigarren zati honetan jokoa berdin du eta esango genuke Getxo ere pixka bat ari dela neurri txiki batean agintzen, naiz eta jokalari bat gutxia horrekin jardun 10 minutuz. Eta orain bi eskura eskasa irabazi ondoren, badoaz Getxotarrak erasoan, baina kostata ari dira jokaldiak egiten eta zigor kolpea gainera Getxotarren kontra baloia uste dugu eusteagatik legez kanpo. Ea orain ostikoz luze joko dute Hernaniarrek eta han alboko sakea Urumea ibaiaren aldean. Hori da, Getxoko eremuraino bidaliz baloia, eta han alboko sakea izango da. Markagailoaren parean, ikusten duzen bezala, markagailoan beti agertzen dugun bultza euskaraz Hernaniko klubak alegin handia egiten duelako arlo horretan, eta orain ikus dezagon nola doazen kontuak alboko sake horretan jokalari guztia jarrita inaran, Zazpina jokalari, eta hainbat aldiz landutako alboko sakea. Baita bikain jaso ere bi eskutera Hernaniko ikusi duen bezala jokalariak, Uztartze irekia eta orain jokatzea. Baloia ezkerraldera, Kepa Mijangose jaso du, Uztartze irekia berriro, eta orain eskura jokatu nahian, Artzelosegik baloia. Barrualdera, Beñat Arizeta jaso du, baina defensa ona egiten ari da Getxo. Eta atzaile erresa gertatzen ari erasoan. Baina hala ere, baloiaren jabe oraindik Hernani. Borrokatu izango da bigarren zati hau, oso borrokatua
Beñat Arizetak nahi zuen zio kolpea azkar jokatu, baina ez diote utzi. Eta gainera, mozteagatik segurazki txartel horia jasoko du Getxoko jokalariak. Ea ba, ikus dezagun. Txartel horia, bigarren lerroko Getxoztarrak. Berriro 10 jokalarirekin, 14 jokalarirekin Getxo. Bigarren lerroko bat gutxiagorekin jardun beharko du. Getxok eta eten alditxoa. Getxoko jokalaria berdigunan delako, min hartuta. Ezan da. Zigor kolpea izan baldin bada, 10 metro baina. Hori da eskatzen duena Hernaniko zaleak, gostiko luze bai, baina erraz hartzeko gibelean Getxoko jokalariak eta orain Beñat Iradi ez. Bigarren lerroko Hernaniarra, baloia jaso du. Eta Beñat Arizta ekin dio eskuko jokaldiari. Baina defensa ere zorrotz aritu da Getxon eta aurrera pasea eragin du. Eta beraz, uzartze bildua Getxoren alde. Bigarren zati hasi zenetik 20 minutu bete dira, eta lehen aipatu dugun bezala, zatiaren erdia bete denez, eta beroaren eragin galantagatik, atzen alditxoa, freskatzeko pixka bat, eztarria bustitzeko, baina lehen zatian okerrez banago ez da hori gertatu, agian bai pasa egin zait, baina bigarren zati honetan bai, izango dela atseden alditxoa. Ez daukagu. Ez da sartzen. Berrekingo zaio aldeiari. 3 minutuko atseden alditxo hartu, eztarria freskatu, eta orain uztartze bildua zelaiaren erdiko marraren inguruan, baina beti Urumearrek aldera. Herrikarren aldetik beti ere. CMO Balbez laguntzaile, han iragarken agertzen den bezala, baita Euskaltel, Ekolan, Trasteleku ere, horiek denak beharrezkoa ditu talde batek sosa jaso eta Hernaniren aldetik gainera, aurten nahiko estu eta larri dabil sos kontuetan, ekonomia aldetik, beraz, denen laguntza beharrezko izango da. Eta gogoratu Hernaniko zalei oraindik ere abonua lor dezaketela denboraldirako. Orain bai, orain Hernanik hautsi du defentsa, momentuz Kepa Mijangos ezkerraldera.
Saiatzen ari dira nola edo ala erraniarrak. Hori zigor kolpea izan liteke. Baina ez, epaileak ez du hori ikusi. Anar Zelosegi jarraitzen du jokaldiarekin, 22 metroko lerroa gaindituta. Getxoren eremuan, Getxoren esparruan. Baina erasoan bai errani, baina defensa ere zorrotza, kontuan hartuta gainera. Jokalari gutxiarekin diarduela Getxok. Aurrelari baloia jaso, zuloak egin, tarteak egin, jokaldia berregituratu. Bai erasoan erranik, bai defentsan Getxok. Uztartze laxoa osatu eta haren bultzaka. Zigor kolpea dirazten ari da epailea erraniren alde, baina erasoan ari direnez, txistukatuko du, hori da, zigor kolpea erraniren alde eta ez da aukera txarra. Getxoren ensego lerrotik, 15 metro, hor non baita, beste bat, txarteloria, kanpora, Getxoko beste jokalari bat, hauek esaiatzen ari dira defentsa zorrotza egiten, eta jakina horrek batzuetan eragina du. Eta orain esan bezala beste jokalari bat txartel horiarekin zigor kolpea erraniren alde. Eten alditxo asko eta arauzko denbora luzatuko da. Zigor kolpe hori erranik erabaki du aukera ona dela hagen artetik baloia pasatzeko eta beraz zigor kolpe baliatuko du. Alba da 3 tanto gehitzeko markagailuari, alegia orain 12 eta 14 da Getxo irabazten eta hau gauzatu ezkero ez da erresa, baina, bueno, aukera baliatu egin behar da, orain 10 minutu asko geratzen dira bigarren zatian, eta aurretik jarriko litzateke errani, litzateke hori da baldintzaren kontua baldin eta hagen artetik pasarazten badu baloia Beñat Arizetak. Baita pasa ere! 15 eta 14 Arizetak ez du aukera galdu markagailuan aurretik jartzeko bigarren zatiko 22. minutuan 15 eta 14 naiz eta markagailuak 14 berdintu jartzen duen 15 eta 14 Hernani aurretik markagailua zuzenduta eta orain Getxo jarriko du baloia jokoan, gibelean bikain jaso baloia eta berriro Beñat Arizetak baloia eskuan duela uztartze irekia eta golpea baloia irteten ez usteagatik uztartze irekian. Hain justu ere. Pablo Gómezek egin du zigor kolpea. Ensegu gila, gero 10 minutuz kanpoan egon dena, jokalari beraz, ikusten duzu bezala, aktiboa. Eta orain, luze baloia, ona, albora, eta hortik abiatu alboko sakearekin. Alboko sakea jakina. Hernaniren alde. Eta Zapiainek jarriko du baloia jokoan. Landutako jokaldia biztan da, denak dira, landutako jokaldiak kirolea, baina hau alboko sakea batez ere. Hilaratzean 7 jokalari Hernanik eta 6 Getxok eta baloia Hernanik irabazi du. Ezkerraldera erasoan Gazteek
Anartzelosegi gan ezkerraldean, barrura, berriro, eta jarraitzen dute, erraniarrek erasoan, baloia eskura dutela, eskuko jokoan, eta erasoan bai, baina orain atzera egin behar, baloia ez ustegatik, behar den garaian. Beraz, zigor kolpea Getxoren alde. Beti ere, Getxoren eremuan, Getxoren zelaian, 20 metroko lerroaren parean, Urume erreka aldetik. Eta, zangoz, zelai erdiraino. Gogoratu Getxoa 13 jokalarekin ari dela. 2 jokalari gutxiagorekin, eta hori baliatu behar luke erranik, sendotzeko markagailuan, 15 eta 14 oso gutxi da. Gibeleko lerroak pres, Getxok defentsarako eta erranik erasorako. Markagailuaren pare-parean, zelaiaren erdian, alboko sakea eskasa, eta hor baloia irabazten duenak, aukera eraso egiteko. Getxo baloiaren jabe. Eta baita bikain jaso ere, Pablo Gomezek, baloia momentu batean berdegunean ikusi dugu, baina Getxok berreskuratu du. Eta orain, pensatzen dut, defentsa kostika da, eskura jokatu aurrelari gutxiago direlako. Getxo zarrak eta errani, baloiaren jabe, baina uztartze bildua Getxoren alde. Nahiko alaban dauka gaur epaileak. Dozena minutu partida amaitzeko, beraz edozein akats, edozein jokaldi ongi eginda jokaldiak erabaki dezake norren alde joango den gaurko garaipena. Hernani bultzaka, baliatuz jokalariak gehiago direla. Eta ezkerraldetik erasoan, eskuko jokoan, baina aurrelari beti ere. Eta zergatik zigor kolpea Hernaniren alde. Eta ez da aukera txarra zigor kolpea argitaratzeko. Baina itxura denez, albora bidaliko dute baloia. Hori da. Getxoren ensego lerrutik. Dozena 15 metrotara. Aterako dute, arriskutsua izan daiteken eskasa. Apari, venga. Bi eskura jaso ezkero, baina gaizki
aritu dira Hernaniarrak alboko sekretan eta baloia Getxoztarrentzat. Eta gainera, zigor kolpea eragin, ez dakik hemendik zergatik izan den, baina kontua da, Getxok behar duela aukera bat markagailuan aurretik jartzeko, baina oraindik oraindik ere Getxo jokalari bi gutxiegorekin ari dira jokatzen. Aldaketak Getxok eta biztan da beharrezkoak ere badirela. Bigarren zati amaitzeko 10 minutu falta direlako. Getxo eskasaren jabe. Eta ez dakit nola arraio bota duten, baina Hernani nagusitu da. Oso alboko sake arrarea izan da, eskura jokatu Hernaniarrak, eta ikusten zuen bezala, zigor kolpea Hernaniren kontra, pensatzen dut alboti sartzeagatik uztatze ireki horretan. Epaileak egin duen keinuagatik, uztatze ireki horretan alboti sartzeagatik, baina hala ere Getxoren 20 metroko lerroaren parean dira jokoan. Hamala, jokalari bat gutxiago Getxo oraindik. Eta asko faltez bada ere, Hernanik puntu bateko aldeaz, tanto bateko aldeaz diardu. Orain Hernaniren eremuan 10 metroko lerroaren parean. Lehen aipatu ditugunez iragarkia, keinu ere Hernaniren laguntzailea da. Getxo jokoan, erasoan, eskura jokatuz, armaia aldera, garbajo gutxe egin du plakajean, baina tinko ari dira bultzak Hernaniarrak eta baita baloia jabezeko zorian ere. Baina ez, Getxo jarraitzen du erasoan. Orain eskura jokatuz, lehiak galanta. Zelai erdian, jokoa ezin erabat nagusitu, Getxo jokalari bat gutxiago duela, eta orain defentsa lanetan Hernani zorrotz, tinko, baina Getxorentzat baloia. Getxo erasoan, eta nahi zuen, ostikoz, baina garbajo lortu baldin badu ere baloia eskuratzea, aurrez adirazia zeukan Hernani jokoz kanpoko, epaia jokoz kanpoko, eta ala adirazi du, zelai erdi-erdian jokalariak gerotan nekatuago, min hartuta, eten du jokoa epaileak. Hemen ez dago ezer erabakita horretik, jakina. Guk esan gabere, 15 eta 14 emaitzarekin, zail xamarra. Baina betire puntu bateko aldea eta horrek jardunaldiko bientzat lehen jardunaldian, aiz eta berez txapelketan bigarren jardunaldia izan, biek lehen partida dute jokoan, eta hasiera ona emateko, gainera gogoratu lehen esan dizuegun bezala, lehen fase honetan elkarren arteko partidak bat izango dela. Batzuetan etxean jokatu ahal izango du, eta hurrengoan kanpoan gogoratu behar dugu gainera. Hernanik nola dituen hurrengo jardunaldiak.
Eta gogoratuz, bigarren jardunaldiari dagozkion emaitzak, Gezalaga Okelan Zarautz 45, Atletico beraberak, AVK beraberak, 12. Atzo jokatutako partida dira, Universidad de Bilbao Rugby 75, Unika Iruñeko taldeak 6. Xixonek 14, Uribe aldeak 38, eta Gaztedi Gasteizko taldeak 32, Oviedoko 24, eta orain, azkeneko partida, ari da jokatzen Landare Toki Rugby zelaian. Alboko sakea, Getxoren alde, zazpi jokalari ditu Erranik hilaratzean, eta baloia kontrolatu ezin da, lurrean, baina aurrera egin duela pasea, Erraniko jokalariak erabaki du epaileak. Ez da asko geratzen, Bospasei minutu partida amaitzeko. Gogoratu, esan dugun bezala, hirugarren jardunaldian Hernanik Oviedon jokatuko duela. Irailaren 8an. Laugarren jardunaldia, irailaren 22an, Hernanik Uribe aldea jasoko du Landare Toki Rugby zelaian. Ondoren, 5. jardunaldian, irailaren 29an, Hernanik Iruña jokatuko du, Unikaren kontra. 6. jardunaldian, Hernanik Donostiako AVK berabera jasoko du. 7. jardunaldian, Gernika jokatuko du Hernanik. 8. jardunaldian, Gezalaga Okelan Zarautz hartuko du hemen, Landare Toki Rugby zelaian. 9. jardunaldian, abenduaren 3an, Xixonen Bilbon jokatuko du Unibertsitatearen kontra, Hernanik kanpoan, eta 10. jardunaldian, Hernanik etxean jokatuko du Xixonen kontra. Eta azken jardunaldian, urtarrilaren 14an, aldatzen ez bada behintzat, Hernanik Gasteizen jokatu beharko du, Gasteiren kontra lehen faseko azken jardunaldian. Bost minutu geratzen dira neurketa amaitzeko, kontuan hartuta izan diren pausaldi guztiak, eta ez dira erresak izango 5 minutu hauek, seguro gaude. Jokoa azken minutu hauetan erdialdean ari da gertatzen neurri handi batean, eta amore ematen ez duena nagusituko da. Getxo jada okerrezpa gaude 15 jokalarirekin diardu. Orain eskasa. Ikusi behar alboko sake horretan zein negoziatzen den bikain. Jauzi ederra eginda, Getxo jokalaria. Zuloa egitea lortu du aurrelari Getxoztarrak, eta iaia ospa egin zuen, eta, bueno, Hernanik konpontu du pikin bat neurri batean, arriskua, Getxotarren jokaldia arriskutsua zelako, eta arrisku horrek eragintzi zaiokeen Hernaniri galtzea partidua, edo Getxori irabaztea, jakina. Hor baita daude, langan esan edo, denbora aldetik eta baita markagailu aldetik ere. Argi dago, ez duela talde baka, biteko talde batek ere, lortuko gehigarrizko puntua, hori argi dago. Bueno, defentsako puntua baliteke.
Hernanirentzat uzartze bildua, baita irabazi ere, eta orain lasai, baloia eutxi egin behar diote Hernaniarrek, baloiari, eta aldiz, Getxoztarre lapurtu alba da. Nora orain, aurrelariekin aseguratu nahi dute Hernaniarrek baloia, eta orain baloiaz jabetu ondoren, luze, albora, Hernaniko zelaiko 10. metroaren parean. Hemen jendeak denbora eskatzen du, baina oraindik pare bat minutu geratzen dira. Betire kontuan hartuta, gertatu diren etenaldiak, arauzko denbora, markagailuak erakusten den bezala, amaitu da, baina etenaldi askotxo gertatu da bigarren zati honetan, eta oraindik 2 minutu ere, orain kontua da, Getxo nagusitu da baloiaz, alboko sake horretan, eta orain defentsak eta erasoak badoaz Getxotarra ezkerre galetik, baina plakajeta bikaina. Orain uzartze irekia, ea zer gertatzen den jokaldia eskurera. Jokatzea erabaki dute aurrelariekin Getxoztarrek, azken jokaldia izan daiteke, eta orain baloia lapurtu Hernaniarrek, hor amaituko da norgehiagoka, ia, baina ez, orain di minutu bat, baina ez du erresa izango Getxok, hortik abiatu eta kontraerasoa edo erasoa antolatzeko. Bai, saiatu dira azkar jokatzen, baina epaileek ez diutzi. Eta orain pausatu, alboko sakean denbora lehen Getxoztarrek atera beharko dute. Erasoaldia baliatzeko. Hemen erne mundu guztia. Getxorentzat eskaz hori eta orain baloia hasiera batean galdu egin dute, baina badirudi berreskuratu dutela, defensa zorroza jakina egin behar daukarranik, eta hori egiten orain. Eta eskura jokatuko dute, baina plakatu, haze pasea, eta gainera ongi atera zaie, Getxoztarrei, hemen, eta baloia lapurtu! Nola baloia lapurtu Hernanik, erasoan zirenean Getxoztarrak, ara. Ezkerre galetik erasoan zirenean Getxoztarrak, baloia bikain lapurtu diote Hernaniarrek, eta orain baia denbora agortutzat eman daitekela, baloiari eutxi, eta markagailuan aurretik direla, denbora agortzen ari da, aurrelariekin jokaldia egin, eta zigor kolpea Getxoren kontra. Honek esan nahi du, baloia jabetu, albora bidali zangoz, eta hor amai daitekela norgehiagoka. Hortxe amai daitekela norgehiagoka. Denbora gaurrera egiten baitu. Orain bai. Hernanik iaz ez bezala gaur bai irabazi egin dio Getxori, eta hori bikain biziki ari da ospatzen Hernaniko jokalaria, Hernaniko zaleak, baina baita bi taldeetako jokalariek ere kiroltasun egokiz elkar agurtzen. Gogoratu, ohorezko epe mailako, Espainiako ohorezko epe mailako norgehiagoka izan da, Landare Toki rugby zelaian, txapelketako berez bigarren jardunaldia, baina bai Hernani da bai Getxorentzat lehen norgehiagoka, eta Hernani nagusitu da 15 eta 14. Ez da emaitza oso zabala, baina tira. Eta labur bilduz lehen zatian 12 eta 7 pixka da gehiago izan da
Hernani, bien seiu eginda, Beñat Arizetak, biak ere anartzelo segiren ostikadatxoa baliatuta, eta amaitze hartzela lehen zatia, Getxoren partetik Pablo Gomezek egindu ensegua 12:07 bigarren zatian, nagusitasun haundirik ez batak eta ez besteak, norgehiagoka galanta, baina berdintzea lortu du Getxok 13 bigarren zatiko 3. minutuan, baita aurretik jartza ere, 12 eta 14, txartel hori desente jaso du Getxok, pare bat edo 3 aldiz, eta azkenean 22. minutuan Beñat Arizetak 15 eta 14koa gauzatu du zigor kolpeari esker. Beraz, gaur puntuei tantoi dagokienez, Beñat Arizeta ongi aritu da agetarako jaurtiketetan. Baina biztan da, taldeen lana izan da gailen. Esan bezala, Landare toki errugbi zelaian, gaur Euskal Derbia, Gipuzkoa eta Bizkaitarren arteko derbia, multzoko bi talderik indartsuenetakoen leia amaituzat, eman da 15 eta 14 Hernaniren garaipenarekin. Eta lehen aipatu dugun bezala, 3. jardunaldian Hernanik Oviedo jokatu beharko du datorren asteburuan, 8an nahi zuzen ere igandean. Eta Getxori dagokionez, Getxok atsedenaldia izango du, ondorioz Hernanientzat oso garrantzitsuak 4 puntuak, baina Getxok ere jasoko du defentsako puntua. Besterik gabe, urren